Bueno, ongi etorri klase honetara, eta klase honetan egingo duguna zera izango da. Lehenengoz beharrezkoa den teoria apur beta aurkeztu, eta gero egingo duguna izango da adibide txiki bat egin. Kasu honetan lehenengoz ikusiko duguna teoriari buruz izango da zer diren aldagai bulearrak. Aldagai bulearrak definizioz dira aldagai hoiek zeintzuk hartzen duten balorea egia edo gezurra den. Adibidez, guk egiten baldin badugu hau, bost berdin berdin, bost. Benetan egiten ari garena da kalkulu bat egin. Egiten ari garena da galdetzen ea egia den bost berdin bost denik. Eta kasunetan ikus dezakeguna da bost berdin bost dela. Egin ahal izango genukena izango zan adibidez bulear 0 bat, hau izango da aldagaia. Eta aldagai honi emango diogun balorea izango da bost berdin berdin bost. Beste era batean esan da, egiten duguna izango da, lehenengoz, konparatu aber hau egia den, bost, berdin bost den, eta emetik ateratzen den balorea, bulear 0 bat aldagaiari emon. Kasu honetan, ikusiko genukena izango zan. Bueno, eta zein da bulear 0 bat aldagaiaren balorea? Ikus dezakeguna da egia dela. Orduan, bulear aldagaiak lortzen dira mota honetako konparaketak egitean. Kasu honetan esaten dugu bost berdin bost da eta emaitza da egia. Egin dezakegu baita ere adibidez bulear 0 bi. Berdin, izango zen beste aldagaia, eta egin honelako konparaketa. 3 7 baino txikiagoa. Hau da, 3 7 baino txikiagoa da? Pues bueno, guztiak dakigu hori egia dela. Orduan, zein izango da bulear 0 bi aldagaiaren balorea? Bere balorea izango da egia. Eta honelako konparaketak egin ditzakegu eta ikusi zein den aldagai bakotxak hartuko zuen balorea. Adibidez, bulear 0 iru. Iru txikiagoa edo berdina iru den. Orduan, galdetzen duguna da ea iru iru baino txikiago edo berdina den, eta garbi dago hori egia izango dela. Idazten badi badugu bulear 0 iru, ikusiko dugu hori egia dela. Baina lortzakegu baita ere kontrako gauza. Aldagai bulearrak dira egiazkoak direnak edo gezurra direnak. Kasu honetan, beste adibide bat, bulear 0 lau egiten baldin badugu, berdin imagina ezazue egiten dugula 3 4 baina handiagoa dela. Hau da, 3 4 baina handiagoa da. Orduan, guztiok dakigu hori gezurra dela. Orduan, zein izango da bulear bost hartuko duen balorea? Egingo gunen idazten baldin badugu hau, bulear 0 5 lortuko genukena izango zan dela gezurra. Edo egiten baldin badugu bulear 0 6, eta imagina ezazue guk esaten dugu hau izan behar dela berdin, eta hemen idatziko dugu baldintza bat, eta baldintza dela bost dela ezberdin, eta holan idazten da ezberdin Pythonen bost.
Guk dakigu bost ezberdin bost ez dela egia. Horrezegatik, zein izango da bulear 0,6 hartuko duen balorea. Us hartuko duen balorea izango da gezurra. Ze bost ez da ezberdin bost. Eta ditugun aukera guztiak bukatzeko, imagina zazue kalkulatzen dogula zein den bulear 0,7 aldagaiaren balorea, eta kasu honetan idazten dogula 7 dela handiagoa edo berdina 3 baino. Orduan, guk dakigu hemen jarrita dagoena da 7 galdera gisa bat dela. 7 3 baino handiagoa edo berdina da. Guk dakigu egia dela. Orduan, zein da espero dezakegun balorea? Bulear 0,7 da egia. Orduan, aldagai bulearrak dira hoiek true or false baloreak hartzen dituztenak, edo egia edo gezurra baloreak hartzen dituztenak. Bueno, orain ikusiko ditugu zeintzuk diren eragile bulearrak. Eta eragile bulearrak dira bi. Bata da and deitzen dena, eta bestea da hor deitzen dena. Eta ikusiko duguna da zer den haietako bakotxak egiten duena. Lehenengoz, ikusiko dugu zer gertatzen den and eragilearekin. Imagina zazue guk idazten dugula false and false. Ateratzen dena da false. True and false. Egia eta gezurra. Guk baldin badaukagu egia eta gezurra, lortuko dugun emaitza izango da gezurra. False and true. Orduan, ikus dezakegunez, gezurra baldin bada eta egia baldin bada, berriro gezurra izango dela. Eta egingo duguna izango da azkenengoa, true and true, dela true. Orduan, zein da emetik atera dezakegun ondorioa? And eragilea erabiltzen baldin badugu, ikusiko dugu bakarrik lortuko dugu egia kalkulatzen and bi aldetan dauden gauzak egia baldin badira. Beste kasu batzuetan gezurra izango dela. Bueno, orain and eragile bulearra aurkeztu eta gero egingo duguna izango da aurkeztu hor eragile bulearra. Eta ikusiko dugu non dagoen ezberdintasuna. Orduan, lehenengo egingo duguna izango da ikasi zer egiten duen bi aldetan duena egia edo gezurra den, lehenengo zera teorikoan eta gero adibide batzuekin. Kasu honetan, lehenengo elementua adierazpen honetan gezurra baldin bada eta bigarrena gezurra baldin bada, ikusiko duguna ez da hor eragilearekin biak gezurra baldin badira lortzen dugula gezurra. Baina haietako bat edo biak egia baldin badira, orduan egia izango da emaitza. Lehenengo kasua, lehenengoa egia, bigarrena gezurra. Ikusiko dugu egia dela. Lehenengoa gezurra, bigarrena egia. Orduan egia da. Eta biak egiak baldin badira, or true, orduan lortuko duguna
izango da egia dela. Orduan, ikus dezakeguna da hor eragilearekin emaitza izango dela gezurra bakarrik bi aldetan daukaguna gezurra baldin bada. Adibidez, baldin badaukagu hiru dela lau baino handiagoa. Hor zazpi dela ezberdin zazpi. Lehenengoa gezurra da, ze hiru ez da lau baino handiagoa, eta bigarrena bebai gezurra da, ze zazpi ez da ezberdin zazpi. Horrezagatik daukaguna da, emaitza dela gezurra. Orain, haietako bat egia baldin bada, adibidez, hiru dela txikiagoa edo berdina lau, edo zazpi ezberdin zazpi dela, edo zazpi txikiago, parkatu, txikiago zazpi dela, orduan, lehenengoa egia da, ze hiru bai dela lau baino txikiago edo berdina, orduan, hau da egia. Baina bigarren partea ez da egia, eta gezurra zazpi ez da zazpi baino txikiagoa. Orduan, lehenengoa egia, bigarrena gezurra, kasu honetan izango ginateke, eta orduan ikusten duguna da, lehenengoa egia eta bigarrena gezurra denean lortzen duguna dela egia. Orokorrean, haietako bat egia denean, hor eragiarekin egia lortuko dugu. Beste adibide bat. Hiru txikiagoa edo berdina bost. Hor zazpi handiagoa edo berdina zazpi. Orduan, hiru egia dela, bost baino txikiagoa edo berdina, eta gauza bera gertatzen da zazpirekin, zazpi da handiagoa edo berdina zazpi. Orduan, hau egia da, hau edo hau egia baldin bada, orduan emaitza izango da egia. Eta zertarako erakutsi ditugu, irakatsi ditugu eragile bulearrak. Ze orain azalduko duguna izango da nola den posible egitea programa bat Pythonen idatzita erabakiak hartzea. Eta erabakietan, erabakiak hartzean ikusiko dugu mota honetako kalkuluak egin beharko ditugula. Ikusiko ditugun, bide honetan ikusiko ditugun egiturak izango dira. Alde batetik if, hau da, baldin zeozer egia da, orduan egin ez dakiz zer. Parkatu jarriko dugu holan. Eta ikusiko dugun bigarrena izango da, if daukagun baldintza egia baldin bada, egin hau. Eta ez bada egia, egin beste hau. Orduan, nik uste dut bideo berena hau adierazteko, hau azaltzeko, izango dela adibide txiki baten bidez. Imagina zazue esaten dugula, eskatzen diogula erabiltzaileari zenbaki bat sartzeko. Eta sartutako zenbakia bost baino txikiagoa baldin bada, esateko txikiagoa dela. Bestela ez egiteko ezer. Orduan, agian hobeto egiten baldin badago era honetan. Fitxategi berria, eta fitxategi honetan jarriko dugu hau. Lehenengoz, azalpen txiki bat, esanik zer den programak egiten duena. Hau da, komentario bat. Komentarioak ez dira ejekutatuta Pythonekin. Dira bakarri da informazioa programatzailearen txat. Kasu honetan, programa honek eskatzen dio erabiltzaileari zenbaki oso bat, eta
Adibidez, 10 baino txikia eta zenbakia. 10 baino txikiagoa baldin bada, programak erakutsiko du pantailan, barkatu, erakutsiko du pantailan mezu bat. Txikiagoa dela, 10 baino txikiagoa dela adieraziz. Zenbakia 10 baino txikiagoa dela adieraziz. Orduan, kasu honetan egingo duguna izango da, lehenengoz, erabiltzaileari zenbakia sartzeko. Orduan, datu 0 bat lehenengo datua izango dala input, eta input honetan jarriko dugu zenbaki bat, mesedez. Bueno, eta orduan, zer programa da, oso programa tontoa, baina bakarrik nahi duguna da sartutako zenbakia 10 baino txikiagoa baldin bada, esatea, inprimatzea pantailan, hori gertatzen dela. Ah, baina hori baino lehen, kontuz, ze input egiten duena da, sartutako, erabiltzaileak sartutako zenbakia kate bat bezala gorde, eta ez zen zenbaki bat izango. Orduan, badakigu, hori zenbakia bihurtzeko, kasu honetan zenbaki osoa bihurtzeko, erabili beharko genuken adierazpena hau izango zela. Orduan, orain, bai memorian daukagula zenbakia izena duen posizioan, sartutako zenbakia zenbaki moduan eta ez karaktere moduan. Eta orain jarriko dugu if zenbakia 10 baino txikiagoa baldin bada, orduan, kasu honetan oso gauza simplea, print, eta jarriko dugu era honetan. Euneko D, zenbakia, 10 baino txikiagoa. Da. Hobeto ikusteko, programa osoa ikusteko ondo, eta hemen jarriko duguna izango da eunekoa. Euneko eta hemen zenbakia. Orduan, badakigu hemen gertatzen dena da, euneko de hau dela ordezkatuta zenbaki honen balioarengatik. Zenbakia, nola, zenbaki osoekin lan egiten ari gara, hemen de jarri behar da. Zenbakia martarrekin lan egitekotan egin beharko genukena izango zen hemen euneko F jartzea. Eta zer da programa honek egiten duena? Pues, programa honek egiten duena da hau. Bueno, gordeko dugu pues, den fitxategi batean, eta kasu honetan jarriko dut mai gainean, nire ordenagailuaren mai gainean, eta idetz jarriko dut if simplea. Bueno, eta ikustezak egunez orain, programak eskatzen digu zenbaki bat. Orduan, guk sartzen baldin badugu zenbaki bat 10 baino txikiagoa dena, adibidez 3, jartzen du 3 zenbakia 10 baino txikiagoa da, dakiguna. Adibidez, berriro, besteren bat sartzen baldin badugu 7, esango digu, 7 zenbakia 10 baino txikiagoa da. Baino imagina zazue, sartzen dugun zenbakia ez dela 10 baino txikiagoa.
Zer gertatuko da, zer egingo zuen programa honek sartzen baldin badiogu 10 baino handiagoa zenbaki bat, pues frogatuko dugu. Eta zenbaki bat mesedez idatziko diogu 14, 10 baino handiagoa dela. Claro, kasu honetan programak ez du ezer egiten. Zergatik zenbaki bat mesedez eman diogu zenbakia eta claro, egiten egingo zuen zeo zer zenbakia 10 baino txikiagoa izatekotan, baino handiagoa baldin bada guk ez diogu esan zer egin behar duen. Eta handik datorkigu arazoa. Orduan, mota honetako arazoak ekiditzeko, kasu batzuetan mota honetako if simple bat nahikoa izango da, baino ez beti. Orduan, kasu honetan honekin ez da nahiko, ze ez diogu ematen informazio osoa erabiltzaileari. Falta zaio zeo zer programari. Orduan, egin dezakeguna da, esan kontrakoa. Bueno, pues zenbakia ez bada 10 baino txikiagoa, beste gauza bat egiteko, eta izango zen, else, bestela, o sea, zenbakia 10 baino txikiagoa baldin bada, imprimatu hor dagoena, jarri zenbakia. Bestela, pues esan dezakegu, bueno, pues imprimatzeko, print, jartzeko pantailan, zenbakia ez dela 10 baino txikiagoa. Eta orduan ikusten dugu zelan segun eta zein den sartzen dugun datua programak egiten duela gauza bat edo beste. Orduan, ejekutatzen baldin badugu programa, programak egingo zuena izango zen, bueno, aldaketak egin ditugu, zenbaki bat mesedez. Sartzen baldin badugu bi da 10 baino txikiagoa. Sartzen baldin badugu 14, ez da 10 baino txikiagoa, orduan egiten da, ez da egiten lehenengo partea, baizik eta bigarren partea. Eta jartzen baldin badugu azkenengo adibidea. 10 ez da 10 baino txikiagoa, da berdina, baino kasu honetan pues ez da baino txikiagoa. Orduan hemen daukagu programa simple bat non agertzen zaigun gure lehenengo baldintza, non programak erabakiak hartzen dituen segun eta zeintzuk diren sartutiko datuak. Azkenengoz, if zenbakiaren bar, if baldintza honetan bakarrik sartu dugu instrukzio bat, sar ditzakegu nahi dugun beste instrukzioak, baina kontuz ze egin beharko duguna izango da azaltzeko instrukzio horiek if barruan daudela utzi hemen ja programak Pythonen idle egiten duzu zen usten du hemen lau posizio txuriz eta else horrekin hemen bakarrik dago instrukzio bat egon daitezke gehiago, baina gauza bera, instrukzio guzti horiek egon beharko ziren desplazatuta espazio hau. Bueno, orduan amaitu dugu azalpenarekin eta urrengo bediora artean.